lehendabiziko elkarrizketan lehen aipatu den bezala euskaltzaleen topaguneko Arrate Ilaro dugu gurekin. Izan ere 11 egun euskaraz proiektua antolatu dute eta bera da hain zuzen ere bere koordinatzailea eta horren inguruan xehetasun guztiak emango dizkigunak. Arratsaldeon, Arrate. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Bueno, 11 egun euskaraz zertan datza? 11 egun euskaraz hiztunen hizkuntza ohiturak aldatzeko ekimen bada, euskararen erabilera areagotzeko eta helburua da hiztunen norbanako horien eguneroko harremanak aldatzea. Izan ere, asko gara euskaraz dakigunak edo euskara ulertzen dugunak, baina joera daukagu askotan gazteleraz egiteko gure artean edo ez ezagunekin lehen hitza gazteleraz egiteko eta horretara dator euskaraldia, hizkuntza praktika horiek aldatzera. Euskara bultzatzea azken finean, ez? Bai, erabilera areagotzea. Eta orduan hori zuzenduta dago? Euskara ulertzen duten 16 urtetik gorako herritar guztiei zuzenduta dago. Euskal Herri osoan gauzatuko dugun dinamika bat da eta bi rol edo bi perfil aukeratu ditzakegu. Bata da ahobizi, euskaraz hitz egingo duen, hitz egiten duen pertsona da ahobizia, aurrekoak ulertzen duen kasu guztietan, eta ez ezagunei gutxienez lehen hitza euskaraz egiten diena ere, eta belarri presta da bigarren perfila, euskara ulertzen duen pertsona da, eta gonbidapena egiten die euskalunei berarekin euskaraz aritzeko. Behar bada euskaraz edo gazteleraz erantzungo du, baina berak nahi du berari euskara egitea, hori da belarri presta. Eta bi figura horiek txapa batekin identifikatuko dira. Datorren urtean emango da, ez? Bai, 11 egunez izango da, izenak esaten duen bezala, 2018ko azaroaren 23-tik abenduaren 3-ra bitartean, justu gaur urte bete. Baina egin behar asko daude aurretik. Bai, hori da, urte beterako proiektua ekimena aurkeztu dugu, baina hain zuzen horregatik. Egia da, azkenengo urte parean hainbat aktibazio ekimen gauzatu direla Euskal Herriko hainbat txokotan, eta horien esperientziak esaten digu bide luzea dela ekimen 11 egun horietara heltzeko. Alde batetik, herriko euskaltzaleak martxan jarri behar dira, eta nahiko genuke euskaltzale batzorde batzuk osatzea herriko euskaltzale norbanakoekin, euskalgintzako eragileekin, udaleko euskara zerbitzuarekin ere bai, edo bestelako entitateekin euskarari buruzko interesa daukatenak, eta beraiek ekimen hau guk marko orokorra plantatzen dugu, baina ekimen hau egokitzea herriko errealitatera, ez dalako berdina egoera soziolinguistikoaren arabera, eta moldagarria da ekimena, eta behin batzorde hori sortuta, beraiek izango dira herriko kronograma zehaztuko dutenak, herriko xede taldea, ba, merkatariekin lan egin behar den, edo gurasoekin egin behar den, kirol taldeekin, beraiek zehaztuko dute hori. Eta horretaz gain, martxan jartzeaz gain, jendea prestatzeko tartea hartu nahi dugu. 11 egun horietan hizkuntza ohiturak aldatzeko, betiko jendearekin batean euskara saritzeko prestaketa bat behar da, ez? Zelan heltzen diegu elkarrizketa eredu berriei, zelan egiten diegu aurre sortu daitezkeen egoerei, saiatuko gara herritar parte hartzaile guzti horiek prestatzen nolabait, gomendioen bidez, tailerren bidez, 11 egun horietako praktika erosoa izan dadin. Hori baita helburua, eroso eta abegikorra izatea egoera hori, hain zuzen 2018ko abenduaren 4-tik aurrera ere alik eta harreman aldaketa gehien mantendu daitezen. Eta prestakuntza horretarako izena eman behar alda edo nola? Bai, komeni da izena ematea eta hala eskatuko dugu, baina datorren urteko irailetik aurrera izango da. Izan ere, txapa bat edukiko dute eta txapa hori emango diegu, esan bezala prestakuntzarako beharko dugu beraiekin harremanetan jartzeko modu bat, baina 16 urtetik gorako herritar guztiek, euskara ulertzen baldin badute, edukiko dute aukera parte hartzeko. Eta are gehiago, herrietako batzordetan parte hartu nahi izan ez gero, horretarako aukera ere izango dute, beraiek ere eragile izateko. Zergaitik 11 egun? 11 zehazki, 11ak euskaraz asko, ez? Asko esan nahi du, aniztasuna adierazten duen zenbaki bat, baina horretaz gain saiatu ginen oreka bat bilatzen azken bi urteetan egin diren ekimen batzuk 3-7 egunekoak izan dira eta beste batzuk 40 egunekoak. Eta saiatu gara Euskal Herri osoan elkarrekin egin nahi dugun zerbait denez, oreka bat mantentzen eta gainera bi asteburu daude tartean, ostiral batetik astelen batera izango dira 11 egun horiek,
Eta gure egunerokoan, astelenetik ostiralera, espazio batzutan egoten gara, ba, lan bueltan edo eskola, institutu edo unibertsitate bueltan edo guraso dinamika horietan, eta asteburutan eukitzen dugu aukera gehiago familiarekin egoteko, lagunekin egoteko, eta horregatik baliatu nahi ditugu bi asteburu praktika horiek birritan gauzatu ditzaten. Nola sortu zen honen ideia? Ez dakit esaten zehazki nondik sortu zen. Ez da, ez dut uste denik leku bakarrean sortutako zerbait. Egia da, duela bi urte pasa adibidez Lutxo Egiak Bilbon performance bat egin zuela, berak hala ditzen du, hilabetez euskara hutsean egin zuen. Guk orain proposatzen duguna ez da euskara hutsean, baizik eta ulertzen duten guztiekin egitea. Baina hortik gerora Egia auzoan Donostian egin zuten lehen aktibazio ekimena herri edo auzo gisa kasu hontan, Lasarten egin zuten 40 egunekoa eta hor ja hau bizita belarri prest figurak sortu ziren, Agurainen ere egin zuten, bueno, orain Lizarran egin berri dute. Nik uste euskaltzale aktibo askoren lana izan dela ona heltzea. Guk egiten dugun proposamen hau elikatzen da herri askotan egin diren dinamika horietatik. Eta 11 egun euskaraz Euskal Herri osoan emango den zerbait da, ez? Bai, hala nahiko genuke. Ez da ezinbestekoa herri guztietan martxan jartzea. Egun herri batzutan ez dira horretarako baldintza egokiak egongo, ba euskalgintza momentu honetan ez dagoela horri ekiteko prest, edo beste hainbat ezaugarrirengatik. Guk garrantzia gehiago ematen diogu egiten den herri horietan ondo egiteari, eta parte hartzen duten herritar guztien ahalik eta harreman gehien aldatzeari, baina ahalik eta ondoen, ez? Inguruan ditugun kideekin, egin ditugu aldaketak. Horregatik, importantea da, nik parte hartzen baldin badut, nire ingurukoek jakin dezaten eta aldela beraiek ere parte hartu dezaten. Eta harreman horiei eman nahi diogu garrantzia azken kopuruari baino gehiago. Kolaboratzailerik al daude? Euskaltzaleen topagunea, Euskaltzaleen elkarteen federazio bat da, eta hor batzen dira herrietako elkarte asko, eta guztiak ari dira, edo asko ari dira behintzat, ekimen hau sustatzen, baina horretaz gain, hasiera batean, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikako Sailburu Ordetzarekin batu ginen, beraiek ere interesa zeukatelako halako zerbait egiteko, eta elkarrekin diseinatu dugu ekimena, baina Nafarroako Euskara Bidea ere sartu da sustatzaile gisa, eta beraiek ere ari dira bakoitzak bere egitekotik bultzatzen, berdin gertatzen da Ipar Euskal Herriko Euskararen Erakunde Publikoa eta Elkargoarekin ere, erakunde publikoei dagokienez, ari dira Euskal Herri osokoak martxan jartzen modu batean edo bestean, eta euskalgintza soziala ere zer esanik ez. Topagunetik ari gara, baina sustatzaile sare bat antolatu dugu, eta hor daude bai, ikastolen elkartea, sortzen, AEKA, kontseilua, soziolinguistika klusterrak ikerketa bat egingo du, hainbat eta hainbat, momentu honetan 28 sustatzaile gaude, eta gure nahia izango litzateke, ez soilik euskarari begira ari garenok, baizik eta euskararekiko kezka daukaten bestelako izan daitezke enpresa handiak edo kirol taldeak, federazioak hor gurekin egotea. Eta hau Euskal Herriko koordinazioa izango den bezala herrietan ere dinamika hori sustatu nahi dugu, eta momentu zala ari da gertatzen euskaltzaleak, beraiek dira hau egingo dutenak. 365 proiektuaren barne dago, ez, dinamikaren barne. Eta, bueno, proiektu gehiagotan ari zarete lanean edo momentuz buru belarri honetan sartuta? Hontan ari gara desente bai, azkenengo 4-5 urteetan Euskarak 365 egun hildoa abiatu da Euskararen egunaren bueltan hainbat herritan, Durangotik, Bizkaitik sortu zen leloa eta hori zabaldu zen, eta Euskararen egunaren bueltan euskaltzaleak plazara ateratzeko helburua izan du, bizualizazio lan hori egitea, baina azken urtean ikusten zen urrats simboliko horietatik urrats praktikoagotara pasatzeko beharra. Eta gure lehenengo mugarri hau izango da Euskaraldia 2018an egingo duguna. Hortan ari gara buru belarri, baina egia da, hau Euskararen erabilera areagotzea ez dela norbanakoen egiteko bat bakarrik, ez? Ariketa sozial bat egiteragoaz, baina norbanakoek ezin ditugu behar beste urratzeman, entitateek urratzak ematen ez badituzte. Horregatik, 2019-erako beste Euskaraldi bat, beste mugarri bat
sortuko dugu edo diseinatuko dugu elkarlanean, urratzen norbanakoen praktika sozial horiek posible izango diren babes neurriak hartu ditzaten entitateek. Orduan, 2018an pertsonak dira oinarri eta 2019an entitateen urratsak babes neurriak bultzatuko ditugu. Topagunetik nola ikusten duzu euskararen erabilera edo egoera? Egia da, asko egin da azkenengo 50 urteotan, gu ez gara egon, baina asko kontatu digut eta egia da. Eta euskararen ezagutzan oro har urrats asko eman dira, badago oraindik egitekoa, batez ere Euskal Herriko eremu batzuetan, baldintza legeak ere asko baldintzatzen duelako, argi dago. Baina ezagutzan urrats dezente eman ditugu, erabileran oraindik asko daukagu egiteko. Ezagutzaren eta erabileraren arteko aldea nabarmena da. Orduan, iruditzen zaigu biak direla garrantzitsuak, baina ezagutzan eman diren pausu horiek erabilerarekin etorri behar direla. Bestela, batak bestea behar du derrigor eta erabilera bultzatu nahian ari gara gu orain, naiz eta bestea ere hor dagoen, baina iruditzen zaigu baldintza egokiak daudela, erabileran benetako urrats esanguratsuak emateko. Eta horregatik dator orain Euskaraldia, posible delako. Euskal Herriko biztanlenia erdiak ulertu dezake euskara. Horrek esan nahi du ia biztanleen erdiekin egin dezakegula euskaraz, beraiek euskaraz, zein gazteleraz, zein frantsesez erantzun. Hori baita esaten duguna, ez? Nik zer egin dezaket eta nik zer egin nahi dut, eta inor ez dugu hontan parte hartzera behartuko, norberaren autua da, baina asko gara euskaraz egin nahi dugunak eta orduan baditugu baldintzak horretarako. Parte hartzeko edo proiektuaren inguruan nabarmendu beharreko datak zeintzuk dira? Bueno, aurtengo euskararen egunaren bueltan egia hainbat herritan aurkeztuko dela euskaraldia. Adibidez, larunbat honetan Iruñan aurkeztuko dute, zuzen baldin banabil. Eta hori izango da lehen datak gizarteratzen hasteko. Eta datorren urtean, martxora bitartean, nahiko genuke herrietako batzordeak euskaltzaleen talde horiek antolatzea, martxan jartzea esateko, bueno, gu bagoaz gure herrian hau gauzatzera, martxoaren bukaerarako. Eta prestaketa lan bat egongo da, eta euskaltzale batzuk aktibatu nahi ditugu gainontzeko herritarrei esateko, ontara goaz eta torri nahi gurekin. Eta irailean izango da herritarren izen ematea. Hori eta gero, prestaketa fasean sartuko gara urria azaroa bitartean, eta azaroaren 23tik abenduaren 3ra izango da Euskaraldia. Eta parte hartze handia, espero da? Hala, nahiko genuke, baina norberak nahi duelako, iruditzen zaigu izan daitekela. Orain arte egin diren aktibazio dinamikek gauza asko izan dituzte komunean, eta bat hori da, herritarren harrera uste baino hobea izan dela. Baionan geluta Miarritzen ari dira Ipar Euskal Herriko lehen aktibazio ekimena egiten egunotan, 27tik abenduaren 3ra, eta hor ere 450 lagun animatu nahi zituzten, eta ia 800 ari dira. Esan bezala, zifra ez da gure azken helburua, baizik eta beraien hizkuntza ohiturak aldatzen diren edo ez ikustea, baina bai ikusten ari gara ilusioa sortzen duen dinamika berri bat dela hau, eta herritarrek harrera ona egiten dutela, bai euskaraz gehiago egin nahi dutelako. Oso ekimen polita, bai. Eta espero dugu bai hala izatea, jende animatzea, ez? Eta ba, ezer gehiago, eskerrik asko. Bai, zuei, eta bueno, bukatzeko esan nahiko nuke 11 egun horiek garrantzitsuak direla, baina oso garrantzitsua izango dela hoietara prest heltzea. Izan ere azken helburua da 2018ko abenduaren 4tik aurrera ere hizkuntza praktika eta harreman berri horiei eustea. Mila esker, Arrate. Zuei.